txirrindulari profesionala zara. Frantziako turrean lidertzan zaude, baina indarrak justu-justuan dauzkazu, eta bihar etapa nagusia ospatzen da. Taldeko medikuak azken generazioko epoa eskaini dizu, bere esanetan antidopin kontrolak detektatzen ez dutena. Orain da momentua, hartu edo... Txirrindulari ona izateko egin dut nik alegina. Zenbat aldapa, zenbat etapa, ezin dut nik imagina. Txirrindularia zein gogorra, ainere ama Virginia. Baina argi daukat sekula santan, ez dut hartuko dopina. Osasun ona da izatea, merezi duen domina. Realai, larai, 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 merezi duen domina. Urretxo Zumarragan urtetan zure dendatxoa izan duzun dendaria zara. Azken urteetan, zentro komertzialen eraginez, apurka-apurka zure oizko bezeroak galtzen joan zara, eta gaur dendako pertsenan jetxi duzu azkeneko aldiz. Hogei urte iraun ditu, denda txiki bat nun sortu, aurrera ateratzeko gogor nintzen borrokatu. Orain garaiak guztiz egin zaizkigu aldatu, zentro komertzial handiak nola zaizkigun sortu. Hoien kontra abiatu, ta ezin ez erre lortu, nere denda utxi zaigu, segituan egeratu, jendeak alde egin digu, oraindik naiz ez ulertu, gure dendako xarmare, haundiek dute lapurtu. Adio. Eraikuntzan lan egiten duen langilea zara. Azken aldian, hainbat lankide hil dira lan istripuen ondorioz. Zuk ere zure bizitza behin baino gehiagotan arriskuan jarri duzu. Goizero bezala, despertaren txirrinak hobetik altxatzeko ordua dela adierazi dizu. Egunero goizeko zazpitan, beti despertadorea. Ez dakit zer daukagun onena, etxen gelditu ojutea. Hainbat lagun galdu ditunik, oida prekarietatea. Bakarrik gauza bat esango dut, patronala hiltzailea.